Kaixo eta ongitorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Irungo Meaka auzora joanen gara eta bertan badakizue Ola sagardotegia kokatzen dela. Gu bertako nagusia den Iñaki Bengoetxearekin egonen gara eta berak alde batetik txotx denboraldia nola dijoan aipatuko digu, baita ere sagardo badakizue poliki aldatzen joaten dela, dagoeneko hilabete batzuk pasatu dire ere eta zer nolako sagardoa duten esango digu Iñakik, eta badakizue hori barruan, baina kanpoan ere sagastiak edo sagarrondoak eguraldi polita hauekin loretan daude. Ea zer dioen Iñakik ere, sagastien inguruan, eta ondotik, saioari amaiera emateko, Irundik Nafarroko bidea hartuko dugu, eta Lastaola baserrian, Josean Etxeberriarekin egonen gara, bera dagoeneko regrasari lehenbiziko kortea eman dio, aurten behar bada pixo beranduxo, eta berak azalduko dugu, nola antolatzen duen, azkenean esneko behiak esnea emateko ongi bazkatu behar dire, eta berak azalduko digu nola antolatzen duen bazkan afera bere ikuiluan. Saioaren hasieran esan bezala, Irungo Meaka auzora etorri gara eta hola sagardotegiaren barruan gaude, hemen bada sagardotegiko giru ausaia, kupeltarte hau zoragarria da, eta nirekin Iñaki Bengoetxea dut, bertako nagusia. Iñaki, denboraldia poliki badoa aurrera, eta pixka bat ez dakit txotxirekieran etorri ginen ere, ikusi genuen giru bikaina plantatzen da bertan, eta jendeari da gozatzen ez, txotx denboraldi hontaz. Bai, jendea badabil, poliki, bai bertakoa, jaiautan berriz kanpoko ere ibili da, eta etortzen dena, bere zitasuna probatzen ditu, batzuek kupel luzea karboniko gehiagin nahi dutela, besteak hemengoa monobarietala edo hiru bariedekoak. 11 kupel badago divertitzeko, eta nik uste 11 txiri diferente probatuzkio badago zerbait, aurkitzia. Hori da, ez, azkenean, jendeari gustatzen zaiona da, kupel batzuetatik bestetara desberdintasuna sumatzea, ez? Bestela hasten dira batzu, betikoa da, leku batzutan dana dute zisterna batetik, dana sagardo bera da, baina ez da kasu, hemen garbi eta garbi, dastatzen alda sagardo desberdinak, ez? Bai, hori da jendean sorpresa, ez? Jotenga hemen probatzen batetik bestea, eta ikusten dute desberdintasuna, eta gero galderak etortzen di, klaro, kanpoko jendientzeko hori arraroa da, zergatik dugu desberdina, batzuk ardo mundutik etortzen die, Burdelesak edo Riojatik, eta esaten dute, eta hau nolaz? Guk nahi dugu hau kata jendea degustazio bat egiteko, sagardo bakotxa desberdina dela, kupel bakotxan, eta nahiz zuko berdina bi kupeletan, bi erari desberdina atetzen dira, naturalki nola beren lebadurak naturala justen eta espontaneokoki fermentatzen duten, hori atetzen da. Eta, ikusten dute desberdintasun hori, eta batzu gustazintek gehiago bestia baino, logikoa denez, eta hori da jendeari grazia egiten diena, gustatzen diena. Txotx irekieratik urtarrian izan duzen, uste dut 3. igandea izaten da, edo ordutik ona, hilabete batzuk pasatu dire, ez dakit, sagardo bera ere bilakatzen joaten da, ez, sumatzen da desberdintasun handia, ez? Bai, sagardo bera da gurpila bat beti aurre dihona, karraka modun, atzea behin ez du, eta, joten da heldutasun hartzen, momentu honetan karbonikoki eta oso puntuan dago, granua eta saborea, izan liken hobena, freskoana, eta jendea gustora dabil. Horrekin. Ola sagardotegian txotx denboraldia noiz arte dastatzen aldute bertako sagardoa kupelatik? Kupelatik maiatzan azken arte. Gero grupo berezia baldin badie, ematen digu sarrera, baina normalian jendeantzako maiatzan azkenako igandea bukatzen da. Ordu arte badute denbora, oain ere eguraldiak laguntzen du, pixo bat animo gehiago da ere, pixo kanporateri, eta sumatuko dere ez hemen jendean mendian bueltaxika bat ematen aldu, eta plano B, ez plano B, ez, bertara etorri, eharki bazkaldu sagardotegian, da gozatu ez. Jendeak hori asko iten du, igual dionakin, etorri, aperitibo bat igual hartu, gero bazkaldu, eta, jende asko esaten duena, kultura alkire gauzak egiten ditugu, hilonen azkenean bertso afaria, urrengon bukaeran kantu afaria, eta jendea konektatzen da nahiko guztua. Sagardoa aipatu dugu, barietateak hor daude, zure esperientziak erakusten dizu, jokatzen aldela ez, barietate ezberdinekin ea ze sagardoa atatzen denez? Bai, baitugu 5 urte, monobarietala eta barietate ezberdinekin, eta hor ikusten da, 3-4 barietatekin sagardo politak atelik lagunak, eta bikin ere bai, baina hortan jokatu behar da, eta gero bodega bakoitzak bere nortasun hartu. Kupel batzuetik bestea desberdinak izango die,
baina berezitasun hortan jokatzen segi behar dugu, ustez hori aurre hamar da. Txotx, denboraldi honetan, jendeak ze joera hartzen du, asteburutan etortzen dire, batipat bazkariak, denetarik? Bai, bazkariak, umeakin, familiakin, eguna pasatzen. Asko iguarditan jende etortzen da, bere familiak, umeak, igualdiarra bada, frontoian edo parkinan utzi, eta pixka lasaitu familia, ez, gurasoak eta. Aurrentzako ere menu berezia baduzu, ez? Askotan jendeak esaten du, baina nola joan martzara sagardote batek aurrekin, ez? Kasu honetan, irten bidea badu horrek, ez? Bai, gure kasuan badago Eusko Labelko bertako baserritar bat egiten ditu hamburguesak, aragitaloak, fritoak, eta gero mustiua, sagardoaren sagarrakin eginteko mustiua, pasterizatu etxian geunik. Eta, umeak alkoholik gabe edaten aldute eta jaten aldute. Zuek, suerte duzue, hola sagardotegi honen ingurune oso polita dela ere, atari ederra baduzuela, frontoi bat baduzuela, aurrak ere kanpoan egoten aldira lasaiarren, helduak ere eguzkietan hor trago bat hartzen, eta azkenan zuek holari jarraipena ematen duzu, ez da eski txotx denboraldia, pena da ez, bukatzea hor, eta holako leku bat ez baliatzea, ez zuek uda osoan ere hor ireki izaten duzu, ez? Bai, gero udaran ere, pasio leku polita da, parke naturala, labeak, baitu zeikusila errekabasterrotan, eta jendea etortzen deni lasai, denatik. Gero udaran ja ensaladak, plato kombinatuak, asko gaina, eta kartan ere, denatik. Udaran jarraipena ematen digu, disfruta dezan jendeak, ez, gure paraje derrontaz. Eta uda partean ere, txotx denboraldia ez dute izanen, baina bertako sagarrarekin egindiko sagardoaz gozatzeko aukera edo parada, eta gure belkaldean ikusten dugu, ez, aurtengo berrikuntza. Euskal sagardoa jatorra izendapena, ez? Asmo hori da, ez? Aurtengo botillatan ateriko den sagardoa, izen horrekin ateriko da, ez? Bai, espero dut. 17 urtetak borrokatuta, azken 6 urtiotan ere Eusko Labelakin, eta urten espero dut egun hori izautzia, eta sinistia jabein goz, bertako sagarrakin eginteko sagardoa, zertifikatua, eta jatorri izendapenakin. Behartzen, ez? Azkenean sagardoteiko mundu hau, azkenean jende asko industrializatzen dua fuerte, jendeak negozio bezala ikusten du, eta ez da eski negozioa, behar da pixko bate bertakoa zaindu, indartu, eta borroka hori gauzatuko da, ez? Ni jendeari hemen txotxean askotan zate dut. Sagardotegi handi txiki denati bagea, gu nahiko txiki mailan gea, baina, 20 bat etarea lur zail garbitzeko sagasti behar ditugu. Eta horiek, jendeak eaten duen edo konsumitzen duen baso bakotxean kontribuitzen da gure inguru girua zaintzen, berde ikusten, eta gero importantia ekonomiare hemen gelditzen dela. Eskulana eta dirua hemen gelditzen dela. Orduan, azken batean eaten duen, bezero egaten duen sagardo botila edo baso bakoitzako kontribuitzen da gure inguru giruan, eta gure ekonomian. Orduan, hori asko gezdia jabetzen, baina esplikatzen dizuni esaten dute, joño, arrazo izo. Eta hori, alba dugu produktu gehiaginen egin nahi. Baita ere, azkenean txotx demoraldia bukatzen delikan, buru belarria hasten zarete, kanpoan lana baduzu sagastietan, baina baita ere botillatan sagardori sartzen. Horre bada lana, ez? Azkenean jarraitzen du lehenko gurpilo hori aipatu duguna, hemen ere beste gurpiloa da, batek bestera ematen zaituela eta lana bada horre, ez? Bai, lana dago horre kupela prepatu berdia, gero gaina ez da zertifikado gabeko sagardo bat enbotilatzen duzu, zedauren nahi dizunean eta nahi dizun bezala. Baina gure kasuan, behar da analitikak egitea bialdu eta gero kata bat pasatu. Orduan, mai organizatu bat dago, katadore entrenatu batzu daude, eta haieken baimenakin ez da nik esati aski sagardu hona dela. Baizi, zertifikazio horrek esaten hau, onartu inautela sagardoa. Orduan, hor badago pasa beharratako ustai batzuek, eta jende asko ez du ustai hortan lotu nahi, baina ni arro sentizan naiz, pixka bat, ez nik esana bakarra, baizi, bestiak ere esatea hona dela. Eta, botilletan sartu eta saldu. Politen izaten da, esaten dugun askotan ez, bertan zuk bertako sagardo bat, bertan egina, hemen zuen jatetxean edo ostatuan zozer jaten edatea, hori bikoitz disfrutatzen da, baina bestelare jendeak izanen du leku desberdinetan erosteko aukera ez. Bai, Naparraldian ere ibiltzen geha, saltzen eta dendak eta badaude kanpoan erosteko tokia edo aukera. Eta bertan ere zuzenin saltzen dugu. Bodega bertatik zuzenako prezioan.
Gero ere, bueno, zuk ere ikusten duzu asko aldatu dela, ez? Lehenbiziko botila haiek hasi zinena, botiletan sagardoa sartzen, gaur egun arte aldatu da asko, ez? Bai teknologiatik, hasita eta baita ere kontrol aldetik, ez? Bai, teknologia asko, azken 15-20 urteotan, baina bai kontrol aldetik ere. Kontrolak baina asko ze hasieratik egiten dira, ja sagastitik, sagarra heldu denian ere bereizketak eta kontrolatzen zu fermentazioak, hotzaren bitartez, eta bueno, ikusten da sagardo batzuk bide batetik jarraitzia nahi badezu, gutxi gora bera, hortzen giatzen jotantzea. Eta, bueno, noizko asmoa duzu ja botilatan sartzen hasteko sagardoa? Lehen nahi dugu, baina urte oso nahi zen gara, baina oain arte eskola belakin. Orduan, zuzenin pasatzen dira, ja jatorri izendapenea, gure sagardoak, eta espero dugu datorren hilabetian saioa manta atetzia. Sagardo bera, nahiko botila guztietan nahiko berdina izanen da, edo, bueno, kupelaren arabera aldatzen alda? Bueno, desberdintasun pixka bat izaten aldo, zertikan kupelak, ustak, dena, baina ez, hortzen ibiliko da, nik uste usain aldetik, garbitasun aldetik, hori obligatuko uste, kontrola pasatzea, eta kontrolatan esango dizte, bai ezkoa, o ez ezkoa, eta hortoko amoko du, bere medal loia ikusten duguna menatzean, sagarra, edo zintilua, edo kaputxoia. 3 gauza horietako bat behar du jatorri izendapeneko sagardoak. Eta gero sagardori bera botilaren barruan, jendeak esaten du, ez behin botilan dagoelekan ja beti sagardo bera, zapore bera izaten du. Aldatzen joaten da ere, ez? Bai, joten da, beti botilan ere indartzen joten da pixka bat, gero ostatulariak edo tabernalariak inere lan pixka bat egin beharra dago handikan temperatura eta zaintzeko, ez hotzagila emateko, 8 gradotan sagardu ez du gustorik, 10 gradotik bera elitzen saldu ber, 10-13 grado tarti hortan udaran ere, zertien beti sagardu zen du freskoa, eta freskoa non da urian egoten den temperatura. Baina gaur kamarak badituzte, edo baditugu ostadalarian, eta 8 gradoko kamaran, 7 gradotan sagardu gotzakia da. Orduan pixka landu behar da, zaindu behar da, ardo hon bat bezala, sagardo hon bat ere, zaindu behar da, eta nik uste hortikan jongo dela pixkat. Tendentzia bada, joera bada pixka bat ere, sagardoa ere, urte bateko botilan dagoen sagardoa dastatzea, ez? Askotan, sagardo berria da, nahi dugu dastatu, baina sagardoa ez da sartzen urte batekin, ez? Berra da hor hartzen du gorputza hobekiena? Bai, gorputza hobekiena hor urte batekin, baina segun ze baridatekin ina den, geza geixo baldin badezu, 2 urteko sagardure harra da. Ona, eta konprobatu hori, garai bateko sagardu galazila urte batetik bestea. Erduan, aurten eguan nahi ditugu, azido sagargazi geixokin, bixiaguak, azkarreateko, baina ez da mundu azkar hontan bakarra trena hortan jarri berrik denak. Sagardu behar ditugu datorren abenduaneateko, eta urren urtean ere zergatik ez, seguna baldin bada. Gaztak bezala, ez? Azkenean bada jendea gazta freskoa nahi duna, egin berria, baina gazta hori zahartzen joaten da, eta, bueno, bakoitzaren gustuen arabera. Hoi da, eta zahartuagatik izaten aldauna. Bai. Dena den legeak sartzen du, ez? Berme bat bezala, ez? Kaduzidadea edo pixka bat jarri behar izaten da epe bat, ez? Konsumitzaileentzat. Hor jarri zen epe bat, pixka bat botilatuta urte betea jarri zen. Estiari jarri zioten, badakigu denak estia ez dela kadukatzen, baina jarri zioten 2 urte. Modan etorri zen Europatik epea jarri bertzela produktu guztiari, baina beti lan hori den etortzen da industrializazioa onditatik eta manipulazioa onditatik. Orduan gauzak ondatzen direla eta inbar dela kaduziade bat. Baina badie produktuak industrializazio edo txikiteik kalidade artesanuak zaindu eta konserbatzen dinak ere. Kopuru aldetikan, sagardo litro aldetikan, ez dakit, sagastiak, sagardoa, tamaina bat duzu, litro aldetikan, gero ikusi behar da, txotxoen boraldia, botiletan iten dena saldu behar da, ekilibre edo tamaina hori hartu duzu gutxera bera? Bai, ni momentuan aspaldiko urtetan garbidakat, saltzen dutena bere itxura batian egin eta kitxo. Kapazia diaganik momentu honetan ere makina egin 1.000 litroitiko, baina 1.000 litrotik gutxi pasatzen naiz, eta baitu ja 6-7 urte, neurri hortan, geixo inber bada geixo iten dut urte batian aurten bezala sagar urtia denean, baina hori txekitzen, hori usten diot, zertikan ez du balio egin da egiten jarri bururi gabe, gero prezio botatzeko. Orduan pixkat errespetatzia nahi dut, gure produktu bat, koste bat dut, eta horren barruan eusteko ez.
Horrelaxe, ikusten duzue, hola sagardotean gaude, gure gibelkaldean sagardoa kupelatan, eta sagardoa egiteko sagarroa behar da, guk egin duguna da sagardotegien atarira joan, atari bertan ere badire zenbait sagarrondo, eta jarraituko dugu pixka bat, sagarrondo eta sagastietaz solasean. Guazen kanporeinak ez? Bale, eskerrik asko guazen. Sagardotegitik sagastira ateri gara, eta Iñaki, hola sagardotegian badakigu, beti ere bertako sagarrarekin egiten duzuela sagardoa, eta sagarrak izateko sagastiak behar dire, eta enbeste litro egiteko, bazkenean lan asko da kanpoan ere ez? Bai, hemen urte osoan badago lana. Oantxen abonoa bota ditugu, laizter belarra mosten hasiko gara, ja asti honetan hona itemadu, eta bele horriko da, berriz bota barra tratamento mat, eta hola urte osoan, uda guztien. Zuek, hektaria desente dituzu, ez? Azkenan badakigu, Euskal Herriko parajeok nolako diren, maldasko badire, baina sagarral izateko, sagarrondak landatu behar dire, eta zuek buzu sagaste batzu zarraua, beste berrixok, batzu variedade batzuk, beste batzuk. Bai, hemen hori da, zuk ezan duzuna, malda dago, porcentaje askotan, eta horietan frankoak aldatu behar ditugu, zutik eoteko, urte askoan irauteko, eta hor lana dago, eskulana dago, makinak ez di asko sartzen, baitugu makin berezi batzu, pina hala ere, kosta egiten da, eta, hemen probatako ikusten duguna, berriz alambretan jarri jaitut, variade desberdinak, pixka bat ikusteko, zemota diren, eta esposizio modun. Eta denatea, ia amaiketarea ditugu eta badago lana, beti, kontinuamente badago lana. Den eskuz egiten dugu eta hortako, belarra moztuta hori aldeguna makinekin, baina kimaketak eta zainketak denak eskuz. Tarteka segan pixot, oroitzapenak berreskuratzeko aitzen zara edo denbora gutxi ez? Gutxi, oantxen bertan etorri naiz orgoitik eta bazka ederra dago eta askotan pentsatzen dut, itxetik urrun joan berri izan dut, urte askotan entrenatzea, eta bain itxe ondu handakat bazka ederra eta go gutxi. Sagarrondoak, hasi zinetenik gaur egun arte pixkot asko aldatu da, teknikoak eta esaten dute, ozuek esperintzia duzuenak, pixkot bakanago landatu behar direla, barietate desberdinak ze aldatu da, zer erakutsi dizu, azkenen denborak. Nik hemen goia hontan aldatu juten azken hiruetareak, aldatu jut baridadeka. Aldatu jut lau baridade, batian gezaminak, frankoan, gero 106an aldatu jut urte bitxikila, moko, eta txalaka. Horiek aldatu jut, azkarzio emateko, eta baridadeka. Eta nik uste horrea jo behar dugula, baridadeka, lehenguan ere ikusi genuen analitikak eta intzituzten estudio kimikoakin, eta horre estudio batzuk indi urtean monobaritalekin laguntzen aitu naiz, eta gerotak gehiago ikusten dugu argiako, baridadeka behar dela sagarra aldatu. Eta, gero ere, sagardoa tendentzia hortara dijo ere, edo ezakit? Bai, jendeari egia esan ardoakin bezala gustatzen dio, hau klase honekin ina da, honekin eta honekin. Orduan jendeari hori gustatzen dio. Nik urtero kupel bat iken dut, eta saiatzen sagastitan baridadi bilatzen. Izautzen ditut, baina nasketa regulatu baldin bada ona da, baina baridadek aldatzen bazure hobeto kontrolatzen da. Bestetik, eguraldi aldetikan, badakigu kanpoan eguraldiak aintzen dula, iaia ezin hobea, ez? Ikusten dire sagarrondoak loretan, ez egito honegia behar bada eguraldia, edo ez? Aurtengo da berriko honegia behin ez dezaten. Aurtengo da berria da txalotzekoa, heldu gaitu mantxo, lasai, igualdia, bai erleak ere ikusten dien nola dabiltzan loretan, izan likenik honena, lore asko dago eta polinizazio, temperaturak polinizazioko oso onak. 13 gradotik 12 behar estia jaisten, eunez, eta horrek esan nahi du, erlea eta insektu ebiltzen dela, eta nik uste aurten usta ona izango dela. Bestetik iazko denboraldia, sagaraldetikan kaskar xamarra izan duzen ez, eta aurten badirudi gainezka izango direla argolak, ez? Hor pixka bat bezeria edo berezkoa sagarronda dutez, 2 urtetik behin saiatzen da, edo ematen du geixo, zuek horreri alegintzen zarete aurre egiten, ez? Bai, beti kadazka hortan gaude, pixka bat regulatzea, saiatzen geha,
baina naleren naturak gizaki epino indar gehiago du, eta askotan beria egiten du, ez? Orduan, lehen urtean eman zuen, ez 0 urti eta gutxi hori esateko, ondo eman zuen, baina aurten egun ateako da, batetik deskantzo egin zuen lehen urtean, gutxixo eman zuen, eta aurten berriz udaberriak launtzen nahi den bezala, nik uste hartuko dula fruta izugarri. Pena da ez, pixo bat ikusita inbeste eman bardula, kentzia lorik edo aurre egitea esan jo, eta torrena hartu behintzat ez gustora, gero lanak sagardo ere egin bar da, saldu bar da, baina bueno, pena da pixo moztea ere ez. Bai, frantzialdian eta teknika hori gehiago erabiltzen dute, pixka bat lorea bakandu edo fruta bakantzeko, gu berriz pena ematen gaitu eta gero gehixko igual, baina hemen baita ere naturalki botare asko iten du, entresaka asko iten du, agosto, ustailan, pipita hartzen duen ustailan mentzat, eiten du berez naturalki entresaka handia. Orduan, badugu, klima aldetik eta sagar ondoan klasean aldetik badugu hori natural eiten duna. Orduan, pixka bat ikusi arte bazga atrebitzen asko. Hemen ez meak auzo zoragarri hontan, Irunalde hontan lurrak danako santzekoa dire, lur saiak kalitate aldetikan edo bauzu desberdintasuna badire. Badire, hemen metro gutxitan gora beste sagaztia badut eta han lur harri gehiago dago. Hemen bian nahiko lur gizenati eta egia izan lur honak. Azido xamarrak, baina oso lur honak. Eta sagar ondoantzako klima eta lurra izan ezkero, bale du. Baina tarteka bartzaio ez, gehigarri bat eman pixo bat, ongarriren bat edo pixo bat aixago emateko. Bai, guk urtean, hiru urtetikan analizatzen jugu lurrak, pixka bat ekilibrioa emateko, eta ja aurrenako aportia nitrogeno bajuakin, botata dugu abonuak, martxoan bota genuen, martxoan ziren, eta guain ekainan fruta hartzen duenin, beste nitrogeno pixka bat ere erantziko digu. Ez asko, gutxi. Sagardo zaharra ez du asko behar, volumena ez du guluka handia nahi, baina bai, urtien bitan pixka bota hartzen jo. Varietate berriak sortu dire, edo betiko varietateak dire azkenean? Ez, guk hemengo baritatea dazko. Eta nik uste zonaldeka gaina pixka bat memoriari atze egin da, behiratzen joan behar dugula, beste produktuak egiten justen bezala, zonaldeka sagardo desberdinak, bakoitza bere zonak, eta nik uste ez dugula ezer begiratzen hasi behar Goierrin adibidez Ataunen edo beste herri batien egiten duten sagardoa, edo Hernani edo Errentilan, edo Irunen. Hemen bian kostan Lezo, Ondarra, Irun, sagar mota beti antzekoak izan dute, nasketa handi ondu da hor diputazioak rekopilatu zitunien, baina honi pixka bat lehengoa jodut eta lehengo lau baridadekin gelditzen naiz. Hori da ez, askoten ere, badakigu sagardoa gustukoa dugula, pixka bat sagardotegiak badutela bun handia eta arrakasta handia, baina jendeak jakin behar du ere, sagardotegietan badela desberdintasuna, sagardoa dela azkenean sagardotegiko oinarria eta ongi dela ez, aldatu zonalde batera joan bestera eta probatuan bertako baritate desberdinekin egiten den sagardoa ez. Bai, jendeak nik uste hori sospresan ematen dula, ez dio iruditzen jende asko hori, atzo bertan intun Aizarna Zabal aldeko jendea eta esaten zuten Zumaia aldeko, eta jende esan zuen joño, ze desberdina hemen beko sagardoak eta gustuko ditugu, eta hori da importantea, jendeak bilatu zela zonaldeka batzuek goxogua, bestiek azixio sekoguak, eta desberdintasun hori gustuko topatzen badute hori da importantea. Eta gero ja instantin ere, botilan edateko aukera izanen da, eta uraldiokin arbol baten azpin jarri, eta gustura ez, tarau garrain, da uda osoan zehar gustura eraten da sagardoa ere ez, urte osoan. Bai, urte osoan, baina batez ere beroa jotzen duenean, refresko bezala gehiago gogoratzen gea, eta gehiago konsumitzen da. Hori beti izan dugu, saltzailik onena temperatura dela, eguzkia, eta jendeak asko ze gehiago konsumitzen du, eta normal, holako giroakin jarri itzalean eta botella bat sagardoa akordatzeko jaten da. Horrelaxe, ondu gara sagardotegi barruan, baita ere uraldi honekin kanpoan, eta mendikan jenderi gogoratu ez, hola sagardotegian urte osoan zabiltzatela hor lanean, sagardote ingurua
bikaina dela, tari pollita duzuela, aurrakin familiakin da etortzeko, eta bueno, bertaratu eta disfrutatu bertan dagoen guztiaz. Eskerrik asko Iñaki zuri ere, aurten urte bikaina duzuen ere, eta hor bilduko gara urtean zehar tarteka ere, sagastitera eta jarraituko dugu elkarrekin kontaktuan. Mila esker ba. Bale, eskerrik asko zuri, horren arte. Lastaolan gaude eta gurekin Josean Etxeberria dago, badakizue Lastaola errepidetik garbi ikusten da Lastaola ikuiluak, baserria eta baita ere dituzten belagai eta lursai handiak eta bueno, ikusia dugu ja errepidetik nola ja belarra mozten jota fuego ibilizaren Josean eta ja bolo hemen azpikaldean baitu bolo kuadrie bat ere, bueno, hasi da denboraldia, ez? Bai, ala da, joan den astean aprobetxatu ginen, aste hontako hasieran esatezuten txarra zatorrela eta orduan raigrasa nahiko etorri ezagon eta euriak bilatuzkeo dena erori egiten da, etzandu egiten da. Eta orduan lehendabizko kortea joan den astean egin genuen. Pixka bat beti ere lursai hauetan nahi izaten duzu raigrasa moztu eta baita ere aprobetxatu gero hartua ere iteko, ez? Hori da, bai, korte bat, urtean normalien korte bat kentzen dugu, korte hon bat. Baina urtean nahiko goiz etorri da, udaberria ere, auro plantatu da, eta nahiko ondo zagon korte bat egiteko, eta orduan aurten bi korte kenduko ditugu. Piskat atzeratuko dugu hartua egiteko, baina ide hori dugu. Bigarren kortea badator berrize belarra fogo, eta bigarren korte egiten dugunean berrize gorotzak edatu, irauli eta hartua ere. Orduan aurten belar gehiago, ez? Raigrasa bintza belar bolo gehiago. Bai, ala da, aurten belar urtia izango dugu. Menpi momentuan, gero ez dakite uria ingo duen ez duen, baina beharko luke uria pixka bat gero jarraipena izateko, belarrak ere aurrera jarraipena izateko. Lur sail hauek lur ona dire, ez? Bai, Ibai Bazterreko lurrak oso ona dire, denak ez ditugu horrelakoak, goian ere baditugu nahiko aldapatxoak eta bigarrak eta ibiltzen dukun lekuak. Ez dire denak olakoak eta lur laneko zoragarria dire. Osea, toki lautada da eta aldi berean ondartsua da, lur ondartsua da, Ibai Bazterreko lurra eta lana egiteko erraxa. Eta, gero gorotzare asko eta pixemanez eta kultibo, osea, esan edut, aprobetxamento handiak ematen ditun lurrak. Raigrasa hau beti ere boloan egiten duzu, urte hori izan duzu silo boloan? Bai, lehen silo zanjan egiten genduen, baina urte alden luzeanan emateko eta razio alden ajustatuen emateko orduan egiten dugu kilo gutxi eman eguneko. Orduan frentea, zoazpi 8 kilo emateakin, ez duzu aski abantzerikan eta egiten zen fermentatu. Orduan, bolak ateratzen sisteman eskostik, egiten dugu bolan, eta artera, egunero aizera behartzuna jaten, eta bate berotu gabe, eta bate fermentatu gabe. Eta azkenean, esne kalidade hon bat lortzeko, alimentazio ona behar du, ezta. Eta orduan, hortan saiatzen gara, eta bola sistema ona da, alimentazio konserbatzeko sistema hon bat. Ikusten dugu boloak ere bekalde honetan berde kolorexikoak direla, zer dela eta kolore berdea edo... Ez lehen urtetan beltza erabiltzen dugu, baina aurten iparaldeko bat etortzen da bolaketa egitera, eta makina berri erosi du, eta berak egiten du bolak egiteko makina, eta aldi beren plastikure dena makina berek egiten du, eta aurten hori ekarri du, eta lehen urtien beltzak, aurten berdeak ez dakit. Badirudi inguru giroari begira, eta eguzkiari begira, eta baitula bere onurak, eta... Hori da, eguzkiari begira, beltza beti izpiak gehiago biltzen txu, eta aldi berean plastiko gehiago dañatzen da, eta pixka eta epe luzera manteintzeko esaten dute hau hobe dela, eta gero impacto aldetikan ere, inguru giro aldetikan ere, impacto gutxio du beltzak baina, ez da. Gero orduan, bigarren kortea eman ondotik, artoa erein, arto ze baritate ere egiten duzu? Baritateak hau eseko harto ze bat, izenen daiz oroitzen orain, baina joan aspaldiko 8 urtetan ari gara egiten, eta
ondo, proba bezala egin genuen urte batean 3 baridadea, eta aldatu genuen, zeti lehenko baridadea ja sartu iten dire, osea, urtiekin sartzen joaten dire, eta aldatu genuen, eta, gustora gaude honekin, joan dela urtien honek aurra aikere egiten, eta ziklo 6 bat da, eta, oso ondo funtzionatzen ari da, hemengo lurretan, toki guztietan ez dire berdinak, eta hemengo lurretan bai. Artoarekin gauza berez, gero silon sartzeko ez? Bai, hori egiten dugu, urrian egiten dugu, hartuan silatu, eta kuman sartua gaude, iparraldeko kuman sartuta gaude, sozio gera, eta hango makine etortzen da, eta kuadrilla bat juntatzen gara, tratore kuadrilla bat remolkekin, eta egun batez egiten ditugu hartu guztiek. Eta haren ondoren berriz ere gauz beraz, lurra berriz ere gorotzak edatu, pixek atera, irauli eta berriz ere regresa egin. Lurrari ez dugu pake ematen, Iparraldeko kuma aipatu duzu edo zer da hori ez dakigu? Kuma da Kooperatiba Utilizazioen Maquinaria Agrikola esaten dena, eta orduan, kuma hortan sartuta gaude, ez dakite 120 gaude, sozio, bakotxak bere modeloan, guk ensilajeako makinarietan sozio gaude, beste batzu badire pixaren zisternakin, eta nire sozio nago, pixaren orduan grupo dire, makinari grupo bakotxan, zu parte hartzen alduzu, edo ez sozio bezala kuota bat ordaintzen duzu, eta partizipazio bezala hartzegatikan, eta gero erabileraren ordukeken araberian ordaintzen duzu kumari jornala bat. Orduan baserritarrentzako guri makinariak teknik aldetikan eta ona diren makinariak erosteko ezinezko da baserritar bakar batek erostea makinariak, eta makinaria hundioiek asko balio dutenak erosten ditugu elkartean eta kuma elkartean. Elkarte bada azkenean. Gero ez da problemik ez, berroa danak batera lanan nahi duzu hartua bildu eta pixot horri izanen da ez? Dena presaka? Dena presaka. Gehien bat urte txarra jotzen duen urte, eurila eta azten duenean, orduan atzeratzen joten da, eta igualdi honek itxintxunean dena prisa izaten dugu, dena beharra izaten dugu, eta orduan hori izaten dire, elkarteko gora berak, ez batzuk izaten dire, nahiko konziliadoreak eta nahiko lasai egoten direnak, eta beste batzu berriz prisak ibiltzen direnak, eta borroka pixka bat sortzen da momentu horietan, baina, sistema hona bat da, eta azkenean oituin bergara pixka sistema ontera, bestela hemen ez da Nafarroko herribera, baizik gara mendialdea da, eta hemen eremuak ere txikia dire olako makinak erosteko, teknika oso ona da, baina elkar lanean egin beharteko gauzak dire. Bestetik ere, aipatuzu, raigrasa bolotan, bestetik ere hartoa silorako, zanjetan sartzen duzuena, bazkaldetekan zer lantzen duzu gehiago? Gero badituzu belagai arruntan non hartoa ez barkatu, belarra iten duzu ere idortu edo silatu? Lehendabizko kortea dena bolatan egiten dugu. Naiz aldapatxoak eta naiz herriberakoak denak egiten dugu, naiz negu belarra edo naiz soro belarra, urteko soro belarra, dena bolak egiten ditugu. Eta gero hortikan aurrera egiten dugu lehortu. Aldapatan ditugun guzti horiek eta lehortu egiten ditugu, bigak jaten ez txuten lekutan, korte pare bak entzen dugu, eta gero bigak eta behiantzuk erabiltzen dugu. Eta hori izaten da gure, eta alimentatzeko hori etxeko hartua, etxeko raigrasa, soro belarra, ensilatua, belarra horra zeo zer askorik ez dugu egiten, ez tegelako aski terren horikan, eta gero erosi egiten dugu harto gozua edo mai dulce esaten iparraldetik ekartzen duguna, alea arporrotxatzuten ensalateko alea hori, eta handik gelditzen den ostoak eta guzti hori aprobetxatzen ditugu behieri jaten emateko. Eta hori hortikane parte bat sartzen dugu, ez asko, baina parte bat bai, eta hori izaten da gure urteko alimentazio. Gero kanpotikan ekartzen dugu gure pensua nazita naiz alfapakin eta naiz korrektore guztiak, eta hori prest ekartzen dugu, eta hori izaten da, behiaken elika hori izaten da. Eta behiak horrekin konten dire, eta esne hau eunitz ematen dute ez, edo? Behiak konten dire, eta esne ematen dute, ustez konten dire, ez dakit, eskature asko egiten dugu behiakeri, baina, ez behiak, ni uste gustora dagoztela, produzio ematen baldin dute, esan nahi du gustora direla. Askotan izaten dugu gure arazo txikiak ez, produzio asko nahi izaten dugu, eta aldi berean nahi izaten dugu uro ernaltzea, eta umeak azkar egitea, eta nahi izaten dugu orduan asko mimatu behar izaten da, azkenenik oreka egiten dut, eredu bezala jartzen dut kirolari bat ezela. Ez kirolari bat ere ondo zaitzen baduzu, kapaz da rendimiento hundiek emateko,
eta aldi berean rendimentotikan aparte, entrenamiento on bat egiteko, eta bere fisikoki estado on batien egoteko, eta orduan behiari alde hortan asko eskatzen dugu, baina baita ere eman egiten dugu, eta saiatzen gara alden komodona erukitzen eta hobekin edukitzen. Bai, bazka aldetikan ikusi duzu aldaketa handia, orain dela ez egite gaztea zara zu ere, baina bueno, 20 urte tikonat, bazka aldetikan, kontrol aldetikan, gauzak asko zehazten dire, ez? Bai, naiz lur lanetan eta naiz aberekin, denbora batez oso analitika gutxi egiten ziren, ez? Eta gaur den egunean, silo bat azten dugunean, edo belar klase bat azten dugunean, bola bat azten dugu, analizatzen dugu, eta haren araberean egiten ditugu razioak. Eta, pentsuak ere konpensatu, ekilibratu, eta oso kontrola handia dago gaur den egunean, nutrologo bat izaten da, ja ikuilu guztietan ibiltzen da, eta ikuilu guztietan badute bakotxek beria, baina gu guria daukagu, eta gero lurrekin gauz bere bertatzen da. Guk emanek asko egiten dugu lurrari, baina askotan ez duzu jakiten asko emanegatikan ez dakizu ondo ekilibratu dagoen lurrari ematen naizen nutriente guzti horiek edo gutxi den. Eta orduan analizaken bidez jakiten aldugu lurra ondo analitikan aldetikan komponenteak ondo ditu, ez? Eta haren araberean ekilibratu inberri izaten da lurrare, guk atetzen dugun etekin hori emateko, ez da? Osongi, ikusi duzue, Josean Etxeberria Lastaolako nagusia gurekin, bera aditua dugu, esneko behietan, belagaietan, nekazaritza eta beltzantzan, eta espero duguna da, zuk esan duzun bezala, ez, belar urtea dugu, bazka azkarkita hona etorri dadila, eta azkenean, ikusiko da gero ere horrekin, behi ikuio aurrera ateratzea isogu izanen da, rendimentu gehiago, eta jarrai dezala sektoreak aurrera, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuri, ero arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtuko gara eta gogoratu hurrengo saioan Elizondoko udaberriko feriarekin bueltatuko garena.